N121A errepideak 74 kilometro ditu. Iruña eta Baztan Bidasoa eskualdeak lotzeko eraikia, baina azken urteetan bertzelako erabilera hartu duena. Garraio astunarentzat Iberiar penintxula eta Europa lotzen duen zeharbidea bihurtuz, egunero milaka kamioi pasatzen direlarik bertatik. Garraio astunaren igoerarekin batera istripuek ere gora egin duten nabarmen, eta honen erakusgarri dira zifra lazgarriak. Azken 25 urteetan, 185 pertsona hil dira. Azken 10 urteetan, 30. Eta urtea hasi bertzerik ez dugun honetan, dagoeneko 3 pertsona hil dira. Nafarroako errepide sarean gertatzen diren istripu hilgarritatik, 12% N121A errepidean gertatzen da. Nafarroako errepide arriskutsuena bihurtuz. Eskualdeko bizilagunak behartuta daude beraien egunerokotasunean errepide hau erabiltzera. Ez baitago bertze aukerarik. Errepide honetan gertatzen diren istripu aunitzetan eskualdeko bizilagunen bat dago tartean. Herritar denek ezagutzen dute noizbait istripua izan duen inguruko norbait. Erreportaje honetan bertako alkate, biktima eta herritarren iritzia bildu nahi dugu. Arazo honen irtenbidea zein izaten alden ezagutzeko. Bortzirrearendako da errepide nagusia ez, eta irtenbide bakarra, ez dugu beste errepiderikan hemendikan ateratzeko. Beraz, garrantzia handiko errepidea guretzat. Guretzat Txumildar bezala, egunero herritik sartutatetzeko beharrezko errepide bat, eta egunero gure bizia behar baino gehiago arriskatzea suposatzen diguna. Nik uste dut arazo bat baino gehiago daudela, horietako bat hasieratik trazadura etzela modu egoki batean pentsatu, baina azkeneko urteotan ikusten alden bezala dagoen garraio astun eta trafiko guztiaren igoerakin, oraindik ere arrisku horiek areagotu dire. Nazional 121A errepide azpiegitura garrantzitsu batean bihurtu da ezinbertzekoa Baztandarrendako. Azkeneko urte oketan, Nafarroan eman da lurralde antolatzeko modu bat, eta horrengatik Baztandarra unitzek Iruñarako bidea hartu behar izaten dute lanera gateko, egunero. Goizean goiz jeiki eta gero ilunabar gauean itzulita. Aldi berean, Nazional 121A errepidea biltzen dute jendeek Iruñeratik ikasteragateko, osasun zerbitzu zenbaitzutarat edo bertze gisa batzuetako zerbitzutarat. Bai eta aisialdiko kontuetarat ere bai. Beraz, gaurko egunean Nazional 121A errepidea Baztan punpatzen duen komunikazio azpiegitura bada. Eta hortan bere garrantzia. Baina asmentan aipatu duten bezala, hori ere zerraiten ondorioa da. Urtetan eta urtetan, Nafarroan aukera bat egin delakoz, dena Iruña herrian pilatzeko, lurraldearen kaltetan, eta orai horren emaitza ezagutzen ari gara. Jendeak, herritarrak, gero eta gehiago, mugitzerat behartuak daude, eguneroko gauzetarako lana dela, ikasketak direla edo osasun kontuak direla. N121A errepidean gertatutako istripuek eraman gaituzte reportaje hau egitera. Zorigaiztoko istripu horietan bizia galdu zutenen senide batzuk animatu dira beraien testigantzak ematera. Arrazoia izan da, zergatik gure semea hiltzan istripuan, da gu moitzen gera asko, hemen inguruan, eta beti gaude bildurrez, haitzen badugu istripua 121, eta gu beti pentsate norbait ezaguna, edo haitzen da inbeste, gaur irakurriet azken 25 urte, iaia 200 pertsona hildia hemen, eta logika ez daka, da herri txiki bat osoa hiltzen bada. Eta, niretzat ez da errepidea prestauta olako trafiko pesao edo kamioiak ibiltzeko, ez? Esaten dute 3.500 eta 4.000 kamioiak egunero.
eta ez dago errepidea prestauta hori hainbeste kamioia soportatzeko. Hortako daude beste errepideak ibiltzeko eta ez hau. Bueno, ni errepide honen erabiltzailea naiz, egunero lanera joateko erabiltzen dut, baina hemen hitz egiten ari banaiz bereziki da 2018ko iraian hemen egon zen istripu batean hil zen Honek Auzmendi 26 urteko Ataundarran ere bikotea zelako. Orduan, errepide honen alde beltzena gertutik ezagutzen dudalako. Eta berea bezalako kasu asko ematen dira hemen, gehiegi, eta ezer egiten ezan bitartean gehiago emango direlako. Bueno, harreman estua, ze lanera joateko, momentu honetan eszentzian nago, lanera joateko, familiakin elkartzeko, erosketak egiteko, egunerokotasuna. Bueno, tarteka tokatzen zaiku Iruñera gatia, eta suertez lana hemen dut, baino bi astez behin bedere Iruñera gertzen naiz bai. Bueno, egia ni orain ez naiz sobera mugitzen, nire lanaren gatikan ordutegiak eta hori nahiko lotua ditut, baina behartzen naizenean bai Gipuzko aldera, Irun aldera edo bai Iruña aldera, egia da kamioia handiz da bilela, trafiko izugarria, abiadura handia ibiltzen dugu denok ere, gainera bai guk ere handiztan konturatu gabe eta arrisko handiko bidia ikusten dut. Pues hor gabiltze egunero Iruñera, zoritxarrez, eta aiz gaizki. Claro, nik enteitzen dut, denak ibil bar dugu, baina hemendik garata, zuzi belaten beti goti, arrautzen zu 3-4 kamion, eta erdiko atetzen da erdira, eta ez duzu pasorikan. Eta Ibarrurun duen 90 heldu ginen, eta ondotik heldu zen kamiona argile biztentzula, bozine joka, eta gero 80 zen. Eta 80 patu du, zertaz radarra horregoten da. Izin duzu gehiago torri. Eta pasatziun raia kontinuan antzinera. Oseak, horiek ere behar luketeke pixkoat behitu. Ez dakit, gero hola dira zientik. Bazuzi zera ustez ongi, eta hainbertze aziente pasatu da hemen, sumiliko rotonda hori dago, pena mangarreia. Eta ez da. Aspaldi inbarrako gauza da, ez dute iniok deusen muitzen. Eta ez dakit azkergo ze pasatu behar du. Eguneroko harremana ez, azkenin gestio guziak edo egin ahal izateko Iruñera edo haunitz, gestio haunitz egiteko Iruñera jamarra dugu eta eguneroko harremana, eta gero, bastandik, ni bastanen bizi naiz, Legasara joateko egunero erabiltzen dut, eta eguneroko harremana hori da dutena. Egunero egiten dut joan da etorriz, Hondarribian bizi naiz, eta hemen egiten du lana, labia ikastolan egiten du lana, orduan egunero nabil antzine eta gibel. Pues nik egunero gaten naiz Iruñera lanera, orain momentuan bajan nago, baina, egunero, gantorri, orduan, haunitz maiz, beti gainean gaude. Ez naiz egunero ibiltzen, astero igual gai naiz egunen bat, edo batez ere asteburuten aurrek futbol partide tokatzen dela kanpoan eta hola. Baina, edo medikure tokatzen dela, baina ez naiz egunero ibiltzen. Hemengo biztanle guztiak bezala, jantxun egunero hartzen dugu karretera hori.
Bueno, tartera Iruñera joaten gara, astean bizpahiru aldiz, eta orden, bai, pues hori, eta gero Irunera ere bai, nahi hurbil duru, eta pues hori ze. Bueno, bastandarra honitze bezala, maiz tokatzen zaigu Iruñaldera gatia, medikuek direla edo aixialdia dela edo, eta bai badugule hartu eman polite aspaldiko urtetan Belate eta Nazional 21arekin. Bueno, ez dakit nola erran, azken aldiunten gaina medikutara tokatu zait deixentetan gatia, eta ikusten da errepide horrek duen gainkarga ikaragarria handie dela. Eta esperientzia bezala kontatzen aldatzut, behin hartu genula tarte bat, Mugairetik Ezkabako errotonda bitarte kontatzeko zenbat kamion gurutzatzen gintuen. Hola izan zen, gure denbora pasa bat, baina ikusik izte larritasun dagoen. Eta hori zen ez, 160 bat trailer kontatu gintuela. Orderdiko tramo txiki batean, ez? Eta horrek erran nahi du, egune guzien zehar zenolako volumena hartzen duen errepide horrek. Eta ulertzen dut ez dela bat ere xamurra egunero hortik pastu behar duen handako, olako trafikoa duen gunekin gurutzatzea, ez? Ez da batre karretera erosoa, ez? Orain arte bildu ditugun ikuspuntu gehienek, arazoa garraio internazional gehiegi dagoela errepidean iritzi diote. Egia da, garraio internazionalak eskualdean zeharkako lanpostuak sortzen dituela. Gasolindegietan erraterako. Zunbilako Amakontxa gasolindegira hurbildu gara. Guk kamionari saltzen diogu gasoila. Orduan kamionak ez balitzek hemendik pasatzen, guk ez nuguk etorkizunik izanen. Kotxea sartzen da, baina kamionak da gehien sartzen direnak eta hartzen dutenak, bai. Kamion igual gehiago bada, baina guk kamionari saltzen diogu produktua, bai. Hemendikan hauniz joaten dire Murtzia aldetik eta joaten dire Frantzia aldera, Alemania aldera. Hemen Belateko obrak izan du zirelikan, sistema hori nahi zuten paratu zuten, ez? Baina guretzat etzun funtziontu zergatik enpresak bialtzen zuten kamion guziak bertze aldetikan. Izin ziren egon pendiente zehaztia zen parentzat edo inparentzat, eta orduan denak kamion guziak atei zituzten hemendikan, ez? Eta orduan pentsatzen dut, oain berriz ere paratzen badute sistema hori berriz ere bialko zituztela kamion guziak bertze aldetik, ez? Gelditxoko ginekegu bezer hori gabe, hortan, alde horretik, bai. A15 autobideak ateak ireki zituen 1985 urtean, garraio internazionalari bidea emateko. Urteak pasa ahala ikusi da helburua ez zuela bete, eta garraio internazionalak Nazional 121A errepidea aukeratzen duela Nafarroa zeharkatzeko. Euskal Herriko garraiolarien 3 sindikatuaren gana hurbildu gara zergati honen arrazoiaren bila. 2000 bat kamioi pasako lirateke errepide honetatik, egia da pisudun trafiko handia jasaten duen errepide badala, eta azkenean hemendik igarotzen direnak dira penintxulatik Europaruntz dijoazenak, ez? Mugarat hurbiltzen da edo Irunerakantz hurbiltzen da errepide hau, eta hortaz hortik pasatzen dira kamioi gehienak. Zergatik horren beste kamioi hemendik? Azkenean errepidea motagatik, dauzkan kilometro zenbakiengatik edo dauzkan kontsumo motengatik, askok errepidea aukeratzen dute, esan bezala, mugarontz hurbiltzeko. Bide guztiak egiten dituztenean garraiolarek aukeraketa bat egiten dute. Lehenengo puntua da non kargatu edo deskargatzen duten. Bigarren puntua da zenbat kilometro egin behar dituzten hori egiteko. Azkenean garraiolara lanean ari dira eta orduan irabazi batzuk irabazi behar dituzte eta margen horien arabera bide bat edo beste aukeratuko lukete. Zein da desberdintasuna N121 eta Leitzarango autobiaren artean? Lehenik eta behin orografia bera, ez? Azkenean Leitzaranek aldapa gora eta aldapa bera asko dauzka eta hori kamioilari batentzat gogorragoa dela esango genuke. Azkenean kontsumoak igo egiten dira eta helmuga puntua kontutan hartuta askotan kilometro gehiago ere egiten dira. Kilometro gehiago, kontsumo gehiago esan nahi du eta horrek irabazi gutxiago esan nahi du. Eta askotan, tamalez, margen oso estuak direnez, ezin dute hori egin eta orduan bide honetatik joatea erabakitzen dute.
bide honetatik ere nazioarteko trafiko asko mugitzen da, eta hori esan bezala da, azkenean Irunetik Frantziara edo Estatu Frantziarrera joan nahi dutenez, azkenean kilometro kopurua txikiagoa denez bide zuzenagotzat bezala hartzen dutelako. Garraiolari baten ikuspuntua ezagutu asmoz, Jose Juan Zubieta Lesakarrarengana hurbildu gara. Harreman zuzena dut, garraiolaria naiz eta egunean 4 aldiz pasatzen dut bide hori, 2 aldiz Iruñarantza eta beste 2 Berrizalde honetara. Doneste betikan Erriberara egititut bidaia kamioiarekin eta derrigorrean hortik ibili beharra daukat. Orduan, egunean denbora dexente eta kilometro dexente pasatzen ditut bertan. Bada, istripuak bertatik bertara ongi ezagutzen duenik. Suhiltzailetaz ari naiz. Beraiek dira iristen lehenak, eta beraien lanari esker jasotzen dute atentzioa zaurituek. Ni hemen jaioa zoa naiz ere, Iruñatik heldu nintzen Olabera bizitzera, duela 22 bat urte edo, eta gainera garai berean edo hasi nintzen hemen Oronoz Mugaireko suhiltzaileko parke honetan lanian. Eta nola ez, azken batean Oronoz Mugairek babesten du hemen karreteraren edo karreteran sortatzen diren istripu eta ezbehar guztik, orduan, lotura oso estua eta mingarria alde berean, bai. Ganden hortzilarean, Nazional 121 errepideak gurutzatzen dituen udal guztietako alkateak bildu ginen. Ez eskualdekoak bakarrik, ez Baztan Bidasoakoak bakarrik, baizik eta errepide guztikoak. Ultzama aldekoak, Ezkabartekoak, Uhartekoak eta alde guztietakoak. Eta alkateen artean badago uste bat orokorra dena eta bateratua. Eta hori da nazioarteko zama garraioa behar dela desbideratu. Zeren gaurko egunean badago autobide bat. Eta hori da A14 autobidea, beraz alternatiba badago. Horai gutxi, Errioxan, Nazional 222 errepidearekin gauza bera egin dute. Errepide hortan, animeleko kamionketa biltzen zen, istripuak gertatzen ziren, eta azkenean, Gobernu Zentralak errege dekretu bat argitaratu du, hortik zama garraioaren pasabidea debekatuz. Lehenago ere Katalunian gauza bera egina zuten Nazional 2 errepidearekin. Beraz, bertzetokitan egiten nahi diren hori, gurean egitea nahiko genuke. Eta hortan, alkateen artean adostasuna dago. Ikusita, Nafarroko gobernuak momentuan bederen ez duela erabaki hori hartu nahi, alkateen artean aipatu zen beharrezkoa dela berriz ere herritarrak mugiaraztea eta tarteka-marteka errepide mozketa simbolikoak egitea, baimen guztiak lortuta, herritarren kezka, haserrea eta eskaera zein den azaleratuz. Eta aldi berean, Nafarroko presidente Andrearekin, Txibiterekin, bilkura eskatuko dugu, errepidoi gurutzatzen duen udaletako alkateen kezka zein den zuzenean agertzeko. N121 errepidea zeharkatzen duten udalerritako alkateen eskariek, herritarren protestek eta gertatutako istripuek Nafar gobernuari gaia mahai gainean jartzea behartu du. Nafarroko gobernuak errepideari dagozkion neurri berriak zeintzuk diren aurkeztu ditu, baina hauek ez dute bat egiten alkate eta herritarren nahiekin. Konponbiderik noski baduela ez, zenbakiak hor daude, egunero pasatzen dire milaka kamioi hemendik, eta guk uste dugu hori ebitatzen aldela ez. Horregatik eskatzen duguna da nazioarteko garraioa edo desbideratzea beste zeratikan, autobietikan. Arazoa beti hor egonen da, baina guk uste dugu hobetuko dela eta larritasuna hori jetxiko zela. Behin eta berriz ari gara erraten alde guztitan, guk ez dugula garraiolariak errudun ikusten. Hau ez da euren kulpa. Errudun bakarra da errepide bera, ez dagoela prestatua olako garraio zama soportatzeko, ez dago besterik. Nik uste dut irtenbide mota bat baino gehiago egon daitezkela, bino beti ere pentsatu behar duguna da arrisku maila jaustea, eta horien artean bat izaten alda garraio astuna gutxitzea,
trafiko kopurua gutxitzea ere, eta gero ikusi den bezala azkeneko egun hauetan adibidez hartu dire erabaki batzuk doble sentidoko aintzintzeak eta debekatzeko eta horiek aspaldi hartzen altziren erabakiak dire. Zunbilaren kasuan duela urte pila batetako eskaera da, gure kasuan herrira sartzeko bi rotonda ditugu eta bietan arazo berdina dugu. Bietan errepidea gurutzatu behar da eta zoritxarrez gero eta zailtasun gehiago ditugu gurutzatu ahal izateko. Eta egia erran, urtea daramatzagu, soluzio emankor bat edo definitibo bat eskatzen, 2013an onartu zuten hemen altura desberdineko pasabide bat egitea, baina hori ez da inoiz ere burutu, eta orain 2 gehi batan proiektu berri honekin pentsatzen dugu ez zaigula ematen orduan proposatzen zen bezain irtenbide honik eta borrokan segituko dugu ura lortu arte. Konponbide borobila ez dakit bai ote den. Momentuko konponbidea zalantzik gabekoa da nazioarteko zama garraioaren mugatzea. Gaur den egunean, Nazional 121A errepidetik urtean banaz bertze 3.000 kamioi pasatzen omen dire. Baina hori banaz bertzeko datu bat da, urteko egun guziak kontuan hartuta. Egiazko datua da, Nazional 121A errepidetik egun batez 4.000 kamioi ere pasatu daitezkela. Eta horietaik egunetik 420 nazioartekoak dira. Ez dira eskualdera heldu, ez dira eskualdetik abiatzen. Beraz, nik uste dut nazioarteko zama garraioa debekatuta, errepidea arinduko zela eta errepideak segurtasunean irabaziko zuela. Zeren halako kamionketa ibilita eta jendeak egunero Iruñerat gantorka ibil behar izaterakoan horrek animeleko ezinegona sortzen du, kamion lerroak noiz nahi izaten dire, jendea horien aitzinatzen saiatzen da, aldiro estualdi batean ibiltzen da jendea, ibiltzen dira gidariak eta horrek aski gidatzeko modu nahasia ekartzen du. Hortaz, iduritzen zait, nazioarteko zama garraioa desbideratuta, gaurko eguneko kamioien eguneko 320a desbideratuta, errepidea lasaiagokoa izan entzela, tranquilagokoa izan entzela, eta lasaiago eta tranquilagokoa den neurrian, segurtasunean irabaziko zuela. Bueno, niretzat soluzioak ez dira izango errezak, zergatik azkenean soluzioak errezak egiten dira eta kitxo. Daude interesak asko eta soluzioa niretzat azkarriteko da aktibatzea kartelak, pasatzeko kamioiak bikoitiak edo bakoitiak, astean behin edo ez dakit, edo egun bat kamioa bakoitiak eta besteak bikoitiak, ez dakit ze moduan, baino aktibatzeko kartelak. Gero soluzioa ez dakit izango da, 2x1 edo autobia edo kamioiak internazioak kentzea, hori da beste gauza, eta hortako behar dugu denbora, baino irabazteko eta diskutitzeko asunto hori importantea da, kamioia gutxia pasatzeko hemendikan, pasatzeko Leizarandetik edo beste alternatibak eta istripua jesteko pixkat. Bueno, egon ginen bile batean, Arartekoakin, Nafarroko presidentea, parlamentuko presidentea, eta, bueno, hitzak, beti hitzak onak, tratatu behar dugu, parlamentoa, daude arazoa juridikoak, eta beti trabak, ez? Bueno, zozer ematen du mobitu dela, eta, bueno, ez dakit pixkat jendeak ojonatu dela, edo zergatik, baina, bueno, zozer mobitu da. Ni buruan oraindikan daka gauza batzuk iteko, da hurrengo astean, igual bilketa sinadurak lortzea, presioa gehiago iteko, iniziatiba popular amatea parlamentura, edo zozer saiatu, herria mobitu inberda, bestela ez da lortuko deus. Jendeari mobitzeko, sofa gainean, ulertzen dek ez bat zaizu tokatzen zaila da mobitzea, ni naiz lehena, entzuten duzu, ikusten duzu, eta esan duzu, bueno, ze gixafu hau, eta, bueno, ze pena, baina hurrengoa igual da zure seme, alaba, lehengusua, aita, ama,
osaba, orduan pentsatu behar da, errepidea ez dago prestauta hainbeste trafikoa soportatzeko, eta jarri behar da neurriak hori istripua jesteko. Gaur egungo politikan olako gauzekin gertatzen dena da alde batean jartzen dutela honek suposatuko dien kostua, eta beste alde batean horrekin lortuko duten botu o irabaziak, eta balantza ez zaio okertzen bere egintezen zaien aldera arazoak ez zaizkia indarriak iruditzen. Eta hain biztanle gutxiko leku batean, erresa beste alde batera begiratzea, baina neurri txiki batzukin ja errepide honen egoera asko hobetu daiteke. Ikusterik ez dago ikusta besterik ez dago zenbat kamioi pasatzen diren hemendik. Kamioi ez josita dago. Eta gainea, bi noranzkoak bata bestearen ondoan daude, tartean ezer eduki gabe separatzeko. Eta horrek dakarrena da, edozein autok pixkat kontrola galtzeakin edo ja aurrez aurre topatzen ditula kamioiak edo beste autoak, eta gainea abiadura oso altua da, oso abiadura altuan joan daiteke. Ez dagolako radarrik eta karterak uzten durako azkar juten. Orduan, epe laburrean soluzioa ez da zaila, nahikoa, soluzioa, egoera hobetzea, nahikoa kamioiko pura murrizteakin eta abiadura leku jakin batzutan kontrolatzearekin. Baina, epe luzean ja, nik uste errepide honek behar dula inbertsio handi bat eta obra handi bat hemengo biztanleek errepide duin bat izateko. Hemen dagoen errepide hau ez da normala. Ez dugu espero olako errepide bat topatzea Iruñan edo Donostin. Hemen daukaguna da. Arazoa trafiko gehiegi badela, gehien bat kamionena. Berez, nire ustez hau ez da kamionak pasatzeko errepide bat. Irurtzungo autobia intzen kamionendako eta uste dut hortik hamarko zutela. Bertako kamionak ez noski, hemen ibili barutenak, baina bertzede Europatik heldu diren kamion guzi horiek uste dut handik hamarko zutela. Eta bertzaldetik, hemen abiadura ere, denek pixket kontrolatzen baginuen, hobeki xago izintzen. Baina ez zaitu diritzen autobia bat egin behar denik eta holako astokerik. Trafikoa jautsi eta ibiltzen garenak, pixket hobeki xago ibilite, uste dut, konpontzen aldugule. Zaila da konponbidea, baina, printzipioz kamioiak entzen baldin badituzte, hau nitzo betuko da. Trafiko astunaren erregulazioa alde batetikan, eta gero norbanakoaren kontzientziare bai ez, hau nintzetan gaude gure rutinan sartuak, eta abiadurak pixko bat errespetatu inguruak eta gure buruak ere bai ez. Hor karretere biharko da zabaldu, holko trafiko pasatzeko, betzaraz hemen enbudoa da. Denak sartzen gara unara eta denak hor gaude. Eta, klaro, hor espada bertze linio bat egiten holko trafikoa, hemen zein dira azientik eta gauza berri zen. Nik uste dut inongo inbertsiorik egin gabe trafiko astuna desbideratzea. Nire ustez, ez litzateke utzi beharko kamionak eta hemendik joatea. Hori izango zen irtenbiderik erraixena eta azkarrena nire ustez. Hainbertze arriskoa eragozteko edo mozteko. Nire ustez kamiona gutxitzea. Azkenean pixu gehien dagona kamionak dire eta nire ustez arriskutsunak ere bai. Azkenean, eta jendeak kontzientziatzea, ikustituzu astokeria honiz, aintzintzeko lekuak eta hola, eta orduan kamiona gutxitu eta jendeare pixkat kontzientziatu ez dakit radarren bidez edo lako zerbait ere. Noski zaila da, egokiena izango litzateke ikusita duen trafikoa, ibilbidea hobia izatea, errepidea berez hobia izatea, bi autobide moduko zerbait egitea. Hori obren trafiko handia dulako. Bertzenaz, dagonarekin, noski guk ere ardura badugu, abiadurakin eta ibiltzen igual ez dugulako zaintzen, beste batzutan galtzada ere igual irristakor egon daiteke eta gauza honiz dire, orduan erraza ez da egia esan. Baina, segurtasun aldetik, oberena izango litzateke autobide bat egitea. Trafiko handia daukalako hori egia da, ibilgailu asko dago errepidean. Ez daukat argi, ez dut argi, bai ikuste dutela errepide hau ez dela bat ere segurua, zaitela, beti karteran txartu behautelik, beti baduzule beldur bet,
baino eskiztut argi zer izaten altzen. Hombre, gutiago, bai kamion eta kotxe gutiago izin barko zirela, hoi bai. Eta beti maten datzu beldur gehiago kamionak, ez? Pues ez daki zein izintzen konponbidea. Hoi, zaila da erraten, duretatu berena izan hori izatere kamionar murriztia, ez da? Baina, berzaldean daude ere bai negozioak eta dituztenak, gasolinderiak eta jatetxeak, ostatuak, zaila da, ez da dit, baina nik uste hortarro dauderela ere bai politikoak, ez da? Eta ja, behinduan erabaki bat eta hartzen duten, eta denen dako oberena den. Epe luzera, unita epatzen aldiren bezala, nik ustut epe motzera denak bat egingo dugula ez dela errepide bat garraio internazionala edo garraio pisutsu hartzeko. Eta esperientziak baditu goren dela guti, tunelak etxik egoin zirelaiken nola tartekatu zituzten matrikula bakoitiak eta bikoitiak eta nolako eragina izan zuen horrek errepide hortan. Orduan, garbi errango nuke guretako garrantzitsu izango zela adibidez hoi, ez? Transporte internazional edo garraio internazional eta astun eta pisutsu hoi errepidetik ateratzea. Horrek gauzek hau nitz arinduko zituen, eta nik uste dut desente errestuko zuela errepide hori erabiltzea. Gerora eta luzera, plantatzealko direla gauz gehiago dudik ez, baina epe motzera nik uste dut hori dela garbiena, bai. Nik uste dut, karretera alik eta gehi nahi mardela hobetu, eta gero pixkoat velozidadia ere moldatu dugun karreterare. Azkeneko egunetan Foruzaingoak atera dituen datuen arabera ikusi dugu istripu gehien, edo Nafarroan istripu gehien dauden errepidea, errepide hau dela, ez da 21A. Zein dira hartu beharreko neurriak? Argi dago, Nafarroako gobernuak momentu honetan planteatzen dituenen alde gaudela gu, alde batetik bigei bat desdoblaketa, puntu batzuetan aurreratzeak debekatzea, radar gehiago jartzea, foruzaingo gehiago egotea abiadura horiek kontrolatzeko edo segurtasuna emateko herritarrei erabatea ero bestela ondo legoke. Egia da ere, azkeneko istripuen ondorioz, fokua pisudun ibilgailuen gainean jarri dela, kamioen gainean jarri dela. Egia da, esan bezala, hemen trafiko asko dagoela pisudunena, baina egia da aldi berean ere istripu guzti horien erantzuleak oso kasu gutxitan eta foruzaingoaren datuen arabera direla kamioiak. Zein da guretzat fokua jarri beharko litzateken puntua? Nafarroako gobernuak egin duen inbertsio urria errepide honetan urteetan zehar. Azkeneko duela 2 urte ikusi genuen nola Almandoz eta Belateko tunela konpondu zituzten Europar agindu baten ondorioz, baino ondoren urte askotan ez dute inbertsiorik egin errepide honetan. Entzun ditugu ahotsak ere agian bidesari bat jartzea izango litzatekeela neurri disuasorio bat. Hori N1 errepidean Gipuzkoan ikusi den moduan horrek ez du funtzionatzen. Azkenean, esan bezala, garraiolariek beraien rutak planteatzen dituzte eta ruta horietan ez dira bidesaria bakarrik kontutan hartzen, beste neurri asko hartzen dira kontuan. Gainera, uste dugu, errepideak gauza publiko bat direla eta publikoak diren heinean zergen bidez ordaindu beharko liratekela eta ez sektore bakar batek ordaindu. Orduan, zein da guretzat puntua? Nafarroako gobernuak inbertsio handiago egin behar duela bere bizilagunengan, aztona honetako bizilagunengan, eta ez horren beste jo puntua garraiolariengan jarri ez. Azkenean garraiolariak lanean ari dira, gizarteak behar duen lekura eramaten dute eta zerbitzu publiko bat dira. Ez daude kapritxoz errepidean kamioiarekin paseoan. Ez dago soluzio errexikan ez, edo ez du ematen egongo denik. Baina arrazoiak egia da orain dela 20 urte erran izan baziguten gaur dugun errepidea edukiko genula, ez genuen inork sinistuko ez. Kontua da 20 urte horietan errepidea asko aldatu dela, baina erabiltzaileak ere neurri berean aldatu direla eta orain dela 20 urte zegoen trafiko kopuruaren bikoitza seguru eta ausartuko nintzeke, datu ofizialik ez dut, baina ausartuko nintzeke agian hirukoitza ere badela erraten. Hori alde batetik, eta bertzetik ibilgailuek ere, ibilgailuen potentziak, motorrak denak egin dute gora. Orain dela 20 urte kamioietan adibidez 350 zaldi zituzten kamioiak ziren ohikoenak eta gaur egunean 500tik kasik ez da bakar bat ere izten ez. Horrek erran nahi du errepidea hobea izatean
eta ibilgailuak ere hobeak izatean, abiadura ere handitu egiten dela. Eta horri erasten badiozu trafiko kopuru handiarena, arazo bat dago. Eta konponbidea, argi dago konponbidea goitik egin beharra dagola, bai, dudarik gabe. Baina gure esku ere badago pixka bat gauzak erraistea, ez? Erabiltzaileok ere ez ditugu gauza guztiak ongi egiten. Zu Iruñarantz bazoaz zure abiadura baino gehiago, eran behar zenuken abiadura baino handiagoan. Eta paretik heldu bazaizu beste kotxe bat behar duen abiaduran, baina zure karrila zanpatuz, beti pentsatzen duzu bera dela oker datorrena, eta bai egia da bera oker dator, baina zu ere zoaz behar bezala, ez? Orduan erabiltzaileok ere egin behar genukelako sakonean pentsatu gehiago nola ibili behar dugun, eta asko gera, denak abitu behar dugu oraingoz eta dagoenarekin, eta orduan konponbidea zaila da, baino denen partetik zerbait behar duna. Bueno, arrazoia istripuak berak edo beraiek erakusten duten moduan, azken batean hemen kotxe, kamioi izaten da, istripuak aurrez aurre izatearekin ondorio beti txarrak izaten dituzte eta kamioiak ez erru, baina parte hartze izatearekin ondorioak okerrenak izaten dira. Hori ez bakarrik hemen Nafarroan, hori Europan edo zeintokitan ikertu izan da eta horrela garbi dago. Soluzioa, behintzat hemen errepide honetan zer ikusia ez duen garraio, kanpoko garraioa hemendik ez botatzea, baizik etorri diren tokitik ara joatea berriz. Osea, hemen hau bete den bitartean akintze hortarako egin zen ere, ustu egin da, kamioiaz ustu egin da. Peajea saiestearren eta krisialdiak eta suposatzen dut gasoi aurrezteak eta ekonomikoki azken batean laguntzen duen guztia alik eta bidaia merkena izatea. Baina, claro, ura espreski egina dago hortako, ura handik etorri da, hemen dugun arazo hau, edo kamioi kopuru gehiegi hau, eta zentzuzkoa da, kamioioik denak ara bueltatu izatea, edo hori gainera eskatzen ez duen dirurik edo ekonomikoki behintzat gobernuarentzat eskatzen ez duen galerarik ez duen neurria. Erreportajean argi gelditu da errepideak jasaten duen trafiko astunaren gainkargaren inguruan elkarrizketatuen adostasuna. Arazoari irtenbidea bilatzeko orduan ordea iritzi ezberdinak aurkitu ditugu. Eskualdeko alkate eta herritar gehienek garbi dute garraio internazionala AP15 autobidetik desbideratzearen beharra. Garraiolarien sindikatuek eta egun errepideari esker lana egiten dutenek aldiz, N121 A errepidea moldatu edo zabaltzearena. Bailara berdeen kolore bizia iluntzen duen errepide beltzak konponbidea behar du. Mikel eta Honekak partekatzen duten zerrenda luzeegian, izen gehiago idatzi ez daitezen.